Plinio, Ptolomeo eta Estrabon antzinako geografoek aipatzen zuten euren idatzietan Oiaso. Bidasoa ibaiaren ahoan kokatzen zen hiri erromatarra. Erromatarren inperioan komunikazio gune garrantzitsu bilakatu zena eta Tarrakonensis probintziaren parte izan zena. Toponimiari dagokionez duten antzekotasunagatik pentsatu zuten Oiaso Oiartzunen kokatuta egon zen hiri erromatarra izan zitekeela. Horregatik eta badakigulako, erromatarrak beste arrazoi batzuen artean noski, Arditurriko meategiak ustiatzera etorri zirela lur hauetara. Oiaso Irunen zegoela jabetu ziren baina gero. Lehen erreferentzia Ama Xantalen ermita. Erromatarren aztarnak bikain kontserbatu dira Ama Xantalen. Templu paganoa, mausoleoa eta nekropolia agertu dira. Duela 2000 urteko aztarnak bikain mantenduta. Lehenengo referentzia da hemen ikusten dugun hau, dela Ama Xantalen ermita, eta hemen aurkitu da erromatar garaiko hilerri bat, nekropolisa. Ikusten dugun hori izango litzake tenploa, hemen mausoleoa eta aurkitu dira 106 urna. Orduan nahiko dato importantea da. Horrek ez du esan nahi 106 urna bakarri daudenik baizik eta aurkitu direla 106 urna. Eta hau izan duzen pixka bat abia puntua. Gero ja 80 hamarkadan aurkitu zen portua, Irun ez dugu itsasoarekin lotzen, baina garrantzia handia izan duen leku bada itsasoarekin lotuta egon dena gainera, Oiaso portua zegoen eta gero inkluso Erdi Aroan ere bazuen garrantzia. Irungo Ama Xantalen ermitaren barnean Oiaso hiriko hilerriaren zati bat aurkitu zen 1971 eta 1972an egindako indusketetan. Hilen errautsak dituzten 106 ontzi dira, ia denak elementu bereizgarririk gabe lurperatuak. Badira tartean gainera hilotz garrantzitsuak ere. Hilotz garrantzitsu horiek bereizten ditugu beirazko ontzietan daudelako. Hilak errausteko ohitura ez da erromatarrek sortua ez da haiena bakarrik ere, eta erromatarrek ehortzi ere egiten zuten. Errausketa zabaldua zegoen Burdinaroko populazioetan, gero ekialdeko sinesteak sartu izanaren ondorioz indarra galdu zuen, eta kristautasuna hedatu zenetik azkenik erraustu ez, baizik ehortzi egiten zen. 80 hamarkadan aurkitu zuten arkeologoek Oiasoko kaia eta orduan hasi ziren Oiaso museoa sortzeko proiektua lantzen. Oiaso portuak kokapen estrategikoa dauka. Lurrez ongi komunikatuta dago Tarrako eta Mediterraneora doan galtzadarekin eta Bidasoaren beste aldetik Akitania eta Galia zeharkatzen duten galtzadekin. Eta itsasoko merkataritzako ibilbideetan puntu klabea da. Adibidez, Erromatik Londonera doan ibilbide luzean. Bi 2005an aurkitu zituzten termak eta horrek adierazten du Oiason bizitza soziala ere izan zutela. Gutxi gora bera pentsatzen da, ikerketa batzuen ondorioz egindan 16 urtetan zehar hiriak 12 hektarea izango zituela, baina hori esaten dizuedana beti irekia da, orain bertan hori indusketa egiten ari dira eta horregatik da oso importantea eta bizia ikerketa hori gainean dugu hasi termak aurkitu dira eta pixka bat ikusteke eta egin diren lekuetan interbentzioak elementuak atera dira. Gehien bat zeramika agertu da. Hiltzeak ere bai. Dadoak, jolasak, txamponak, eta orraziak. Ez oraingoen oso desberdinak, gainera bartzak kentzeko alde batekin eta orrazteko bestearekin. Guri harrigarria egin zaigu duela 2000 urte eta gaur gauza asko berdin egiten ditugula ikustea.
Zeramika gaurkoaren oso antzekoa da, eraikuntzak egiteko modua eta bereziki teilatuak egitekoa ere bai. Hainbat joko, hiltze, orrazi edota bitxik berdintsuak izaten jarraitzen dute. Oiaso museoa oso da berria bertan biltzen den materialaren bizitza kontutan hartuta. Museoak 2006an zabaldu zituen ateak Oiaso erromatarren hiriaren aztarnen aurkikuntzek bultzatuta. Museoa berez da eduki behar du funtzio sozial bat, eta batez ere da hori ondarea lekuari, jendeari azaltzea eta hurbiltzea. Eta gero, historikoki ere museoak beti izan dira oso elitistak eta hola, eta azkenean da zerbait denona eta gu saiatzen garena da hori jendeak ezagutu dezan gure ondarea. Kasu honetan, Oiasoren kasuan, hiri erromatarra. Museoan bertan gordetzen diren duela 2000 urteko tresna eta eguneroko gailuek bezain besteko garrantzia du iaia hezkuntza zerbitzuaren eskaintzak. Hezkuntza zerbitzua, pixka bat egiten duena da, atentzio bat, etortzen diren taldeko arduradunei, bai irakaslei, bai hezitzailei, eta beraiekin pixka bat lanean lantzen da gaia, nola gero bideratuko den bisita eta pixka bat ere eskolak eta helburu dituzten. Hori alde batetik, eta gero bestetik, saiatzen gara esparru ezberdinetara iristen, horregatik esaten nuen eskolak, aisialdia, helduen elkartea, eta alde hortatik hezkuntza zerbitzutik oso pozik gaude, zeren jende ezberdin eta kolektibo ezberdinetatik hurbiltzen ari zaizkigu. Duela 2000 urteko gizartea eta haien eguneroko tresnak eta bizimodua ezagutzera bideratutako eskaintza oso berezia dute museoan. Kolektibo eta adin tarte bakoitzari eskaintza desberdin bat egiten zaio. Alde batetik ditugu bisita gidatu dinamizatuak, egokituta daudela pixka bat kolektiboaren arabera. Adibidez, lehen hezkuntzarekin daukagu programa bat, bigarren hezkuntzarekin eta gero batxilergoarekin. Eta gero bestetik hori da eskolei dagokionez. Eta gero beste alde batetik daukagu esan dugu aisialdi elkarteak, hor lantzen dugu adibidez aintzineko jolasak, gero helduekin lantzen ditugu dago ere bisita gidatu dinamizatu bat, egiten dugula aintzineko lanbideak landu, eta arkeologianen esperientzia ere badugu programa bat, eta horrekin gabiltza bisita gidatui dagokiona. Eta gero ditugu tailerrak. Eta kasu honetan momentuz ditugu martxan 6, horrela arrakasta handiena duena izena du Alea Jataez, dela jolas erromatarren inguruko tailer bat, eta esan nahi du santxa edo suertea edo zortea botata dago. Eta horrekin batera beste tailer batzuk ditugu. Gu saiatzen garena da hori ditugun tailerrak adin guztietara egokitzen. Baina baditugu batzuk adibidez erromatazinea nerabeekin oso ongi funtzionatzen duena, eta gero estelarena adibidez hor lantzen dugu talde espezifikoa gu deitzen dioguna, etortzen dira hainbat elkartetatik, atzegitik, ajifesetik, eta hor lantzen ditugu pixka bat erakunde horiekin egiten ditugu tailer horiek. Aipatzekoa da bestetik, itxuendako eta ezintasun fisikoak dituztenendako egokitua dagoela eraikin guztia, eta beraz, irisgarritasun arazorik ez luketela, baldin eta Oiaso museoa bisitatzeko interesa balute. Eta jakin, maiatzaren 18an ospatuko den museoen nazioarteko eguna dela eta Oiaso museoak eskaintza berezia prestatu duela egun horietarako. Sarrera doan izango da gainera, maiatzaren 16an eta 18an. Berez da, egun internazionala maiatzaren 18a. Asteartea tokatzen da urten, eta ekimenak ere eramango ditugu, baina igandera ere eramango ditugu. Pixka bat nolabait ere, ahalmena edukitzeko jendea etortzeko.